eta garraio aurrerago orduan. Behin proiektua bukatzen duzunean, orduan Gipuzkoa edo Euskadikin konparatze baldin badegu, biztanleko konsumoaren gainetik gaude, hau da, Debagoienako herritar batek media Euskadiko herritar batek baino gehiago konsumitzen du, edo Gipuzkoako herritar batek baino gehiago konsumitzen du. Zergatik? Hiru arrazoi nagusi daude. Batetik, eskualde industrializatu baten bizi gea, esan bezala 50% industria konsumitzen du. Garraio eredua, garraio publikoa hemen ere ez dago oso garatua, ez da Donostialdea edo Bilbo bezala, non garraio publikoa dexente garatua dagoen, badaude hainbat herri eta hainbat auzo non gasera sarbiderik ez duten eta beste teknologia batzuekin lortzen duten beroa. Ze egin dezakegu? Teknariari eskatu genion teilatuen azterketa egitea, jakiteko zenbat energia fotovoltaiko lortu dezakegun eskualdeko teilatuetatik, eta hor ateratzen den zenbaki borobila da 158. Baina, 158 hori baldintza guztiak emango balira. Kontutan izan behar dugu, teilatu horien jabetza guztia edo gehiena pribatua dela. Orduan, hurrengo urtetarako erronka izango da, jabe horiek eta ahalmen hori aktibatzea teilatu guzti hauetan plaka jarri ahal izateko. Elgetan azken finean dauzkogu baldintza batzuk esarrita datozenak, esate bateako gazan sarera ez gare konektatuta, mugikortasun aldetik bai daukagu dependentzia handia kotxiai eta bar. Orduan, horrek zailtasun batzuk sortzen dozku, igual beste herri batzun kasuan ez dagona. Dana dela, bagabiz, bagoiaz ja denbora bat lanketa burutzen, eta zorionez lortu dugu talde txo bat sortzia, 10-12 pertsonakoa periodikoki elkartzen dela eta dinamika positibo batian dagona. Eta herri txikixea izatera, 10-12ko talde bat, esan lehike, herrixan eragiteko ahalmena daukan talde txo bat izan aldala, eta zentzu hortan positiboki ikusten dugu hori. Nik uste dut komunitate energetikoak, trantsizio energetikoan sustatzeko importantia diela eta aldaketa klimatikoa aurre egiteko bebai, ez? Nik uste gero beha ikusi begoela, azkenien tokiko energiaz hornitzen gabitzela, ez? Eta azkenien esan duen moduan, ez? Goazen energia sorkuntza hori demokratizatzera apur bat, ez? Herritarrak sartzen bebai mundu hontan, ez? Eta goazen ahazten komertzializadora handixenetan, ez? Energia kontsumo eta CO2 isuri garrantzitsua sektore hori industria da, ez? Eta nik uste dut, eurak azkenien bai esan duzu moduen isa derrigortuta, ez? Ze bezeroek gaur egun, karbona aztarna, neutraltasun hori eskatzen dutzie, eta urtie badoi ez lanian, ez? Garrantzitsua dela, lehenik eta behin energia plan bat garatzia, ez? Nik uste dut gehixena bintzat hemen inguruko kooperatibak eta hortan badabitz. Gero beste puntua da, efizientzia energetikoana. Claro, nik askotan ez dutze kooperatiba eta efizientzia energetikoan zen moduz azeta. Ezakotan mozu baten bat hemen lagundu leikera etorri dixela, ez? Ze, guia urte asko dara magu hortan eta, zaila da, ez? Baina, nik uste dut ISO 50.000 bat, hortan sartzia, ez? Eta sartzia, aurrera pauso bat, Erronkak dire, danonak berdinak, komunitate energetikoak eratzia, kontsumoa jeistia, baina batez ere nik mundotzatena garrantzia nire interbentzioan izan da, udalaren ikuspuntutik ezin leizkela egon bi herritar mota. Batzuk, komunitate energetikoetan aukera daukienak parte hartzeko baliabide ekonomiko, pertsonalan eta sozial batzuk dauzkielako, eta beste batzuk kanpuen geratzen dienak, tren honetan igo ezin dienak, ezagutza ez daukielako, ero are txarrau baliabide ekonomikoak ez daukielako. Hemen agertu den hirugarren oinarrizko edo lerroa da la sensibilizazioa, nire ikuspuntutik izan behar da lehenengoa. Da oso lan handia, oso lan ez da ikusten lan hori, lan horren frutuak oso urriak dira, baina azkenengo epe luzeran da importanteena da.